Beno, bueno, alea irakurtzen duten artean, ba, euskaldunak daude eta orduan euskaldunei heltzen zaie bere mezuak, ez? Eta botikarena ere, ba, beraiei zuzenduta dago. Aleatik deitu zidaten eta eskaini zidaten aukera hori, eta ondo pentsatu nuen aukera ona izango zela, ba, aleari pizkat laguntza. Paperean ez alduzu nahi, arabarrok argi dugu gu, bai, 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 jarri zure aleari.